Donibane Garazik Euskal Diasporaren nazioarteko eguna errezibituko du gaur. Erakundek Euskal emigrazioak izan duen eta gaur egun duen garrantzia ezagutarazi eta aitortu nahi dute. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan ordu batzu barru Donibane Garazin iraganen den ekitaldia aipatzeaz gain, Olentzeroren Lagunak elkarteak egingo duen bidai bereziaz hitz egingo digu Nerea Olaso lankideak. Ongi etorri. Euskal Diasporaren nazioarteko eguna ospatuko da gaur arratsaldeko 6etan Donibane Garaziko merkatu estalian. Elkano munduari bira iraiaren 6an burutu zuela aitzakia hartuta eta Euskal Diasporako kideek hala eskatuta 2018an antolatu zuen lehen aldiz Eusko Jaurlaritzak. Behar zuten, nahi zuten, sikiera urtean behin, egun monografiko bat izatea, diasporaz hitz egiteko gure gizarteak ezagutu dezan gure historiaren parte hori. Herri migratzaileek garela eta jakin dezagun munduan barrena badaudela personak haien burua euskalduntzat dutenak eta gure gizartearen parte direnak urruti egonda ere. Aurten Estrainekoz Euskal Hirigune elkargoarekin antolatu dute elkarlanean, eta Estrainekoz ere Ipar Euskal Herrian ospatuko da diasporaren eguna. Diasporaren historiak batzen gaitu, bai hegoaldea, bai iparraldea, badugu historia komun bat, hizkuntza komun bat, nortasun bat eta kultura komun bat, eta hori da abentura bat, herri batek egin duena, eta guretzat garrantzitsua da hori ospatzea, garrantzitsua baita ere hori ez ahanztea, oroitzeko ze gertatu zitzaioan gure herriari, eta horrek emaiten baitizkigu gakoak ere ulertzeko gaur egun munduan eta gaur egun Europan gertatzen dena. Eta aurten egun hau ospatzeko Donibane Garazi aukeratu izanaren gakoak historiak berak ematen dizkigu. La vallée de Garazi et de Baigorri, y compris d'Irisarri. Garaziko eta Baigorriko baiaretatik Irisarri barne, jende andana joan baitzen Ameriketara, eta beren bidaia Donibane Garazin bertan antolatzen zen, eta bertan erosten zituzten bizia guztiz aldatuko zien txartelak. Et même honoré que cette journée se passe à Saint-Jean-Pied-de-Port. Gaur arratsaldean Jan Gene Etxegarai Euskal Hirigune elkargoko presidenteak eta Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak irekiko dute ekitaldia. Gainera, Euskal Herrian ez ezik beste 13 herrialdetan ere ospatuko da aurten Euskal Diasporaren nazioarteko eguna. Olentzeroren Lagunak elkartea Argentinara doa hilabete honetan, Olentzeroren figura joaldunak eta euskal kultura zabaltzera. Bidau egiten dugu gonbidatu gaituztelako Argentinatik, Iñaki Unamunot Bergarako gizon bat, 75 urtean dagoela, eta gure indugun harremanen ondorioz gonbidatu gaitu Argentinara joitea, bi helburuekin, bat Olentzeroren inguruan egiteko mintzaldiak, eta bi joango dira Azparneko joaldunak. Sekulan ez dira izanan joaldunak Argentinan, eta Olentzeroren inguruan ez zuzen mintzaldiak jakiteko pertsonaia nola den edo hobeto ezagutzeko. Olentzero eta joaldunak neguko iturak Euskal Herritik Argentinarat. Mintzaldiak ez ezik, Makatxineko La Semana Baskastean ere parte hartuko dute. Euskararen eta euskal kulturaren transmisioa, gure elkartearen eskutik ere bai, eta jakin dezaten, edo jendea jakin dezan nola transmititu den etxe batzuetan, familia batzuetan euskara edo euskal kultura argentina. Pasatuko gira 4-5 eskoaletxeetan gure mintzaldiak egiteko eta ero Semana Baskan bukatuko dugu. Ordan pasatuko gira Buenos Airesen, Pararan, Rosarion, General Rodríguez eta bukatzeko Makatxinen. Eta guztia film batean jasotzeko asmoa dute. Ingo dugu filma bat herriko etxeetan banatuko duguna. Ordan aurrekontua aski potola da, 31.000 euro behar ditugu. Asigira deia biltzen enpresekin, baitugu 6-7 herriko etxe lagunduko gaituztenak, eta filma egin eta gero hoien herrietan banatuko dugu. Eta gero jendeeri galdetuko du dirua webgune bat esker, Eloazon webgunean ezarriko dugu
gure ekimena eta biltzen badugu diru pixka bat hobeto guretzat. Izango da alde batetik bidaian laburpen bat, baina hori baino gehiago nahiko genuke erakutsi zer egin duen gure elkarteak eta gero euskal kultura edo euskal hizkuntza nola transmititu den Argentinan eta guk nola transmititzen dugun ere bai Olentzeroren tradizioa iparraldean. Olentzeroren Lagunak elkartea 2013an sortu zuten. Piskat Olentzero zentratzeko gure ikusmolde aldetik, bere errito naturalean edo errito normalean. Ikusi genuen aintzetan Olentzero batzutan frantsesez egiten zuela, beste batzutan ordulariekin etortzen zela, jende batzuk animazioak egiten zituzten eta behin Olentzeroz gero bizarxuriz, euskara etzera erabiltzen. Orduan ingenuen, ingo dugu elkarte bat, Olentzeroen inguruan, ingo dugu itun bat, jakiteko norden Olentzero, eta gero ingo ditugu ekimenak, gure artean ere lagunduko dugu, eta batzek batzuan ikatza, beste batzek astoa, gero bazen galdean hitz eta hori itzen koordenatua, eta hortarako egin dugu elkartea. Eta ordutik, urteroko Olentzero eta Mari Domingiren iritsiera antolatzeaz gain, hainbat ekimen potolo ere egin dituzte. 2016 genuen kontzertu bat loga bete genuen, gero ondotik CD-DVD bat atera genuen, baina ez dugu guk bakarrik egiten, guratu ginen Maialen Errota bere, Watson, Bainako erakasleak, ikasleak, ordan gauzak ez dira egiten bakarrik, gero genuen Baion askata, bai da antzerki bat, kaleko antzerki bat, pastolarekin edo pastolarez inspiratuat, eta gero genuen iztegitxo bat, 20.000 aletan banatu genuen iparraldean, eta hori zen beti, ideia da nola ezagutu Olentzero eta iztegitxo horrek edo liburuska horrek esplikatzen zuen 3 hizkuntzetan, euskaraz, frantsesez, espainolez nortzen Olentzero, eta iztegitxo bat badu barnean, joko batzu ere bai, banatu genituen, eta hori bera banatuko dugu Argentinan, joango gira opariekin Argentinara. Harremanak sendotu eta batik bat euskal kultura transmititzeko xedez, bidaia hon. Mobilizazioa egin dute goizuntan Baionako Delai Klinikan lan egiten duten Silab laborategietako langileek. Greba mugagabean hasi dira odol analisiak egiten dituzten teknikari hauek EFO sindikatak deituta euren lan baldintzak okertu direla salatzeko. Zuzendaritzak planin berri bat plantan eman duela adierazi dute eurekin negoziatu gabe. Covid garaian jada lankarga handia izan zutela diote eta garai zailak pasa zituztela. Orain egutegi berri bat inposatu nahi dietela salatu eta greban hasi dira. Egunean 3.000 odol tutu aztertzen dituzte langile hauek laborategian. Frantziako animaliak babesteko elkarteek salatu dute Agorileko lehen astean bakarrik 10.000 abere abandonatu zituztela. Aterpeak gainezka daude eta Baionakoan bereziki sentitzen dute egoera hori, egunero baitituzte deiak. Cette année, ça repart très fort. Je pense qu'on est autour de 6 à 10% d'augmentation. Eguneko 6 eta 10 arteko gorakada izan dugu aurten. Eskaera askori, ezin diegu erantzun ez dugulako baliabide gehiagorik, diote. Neguan, 120 bat txakurretakatu izatetik udan bikoitza izatera pasa dira. Gehienetan, identifikazio txipak dituztenez, jabeengana jotzen dute esplikazio eske. Gutunak bidaltzen dizkiegu, batzuek onartzen dute eginikoa eta barkamena eskatu, baina beste batzueko oldarko erantzuten digute. Eta baliabide eskasiagatik gutxitan jotzen dute auzitara. Naiz eta 3 urteko espetxe zigorra eta 55.000 euroko isuna jaso dezakeen jabeak. Les chats sont pas identifiés, quoi. On a entre 90 et 95% des chats qu'on trouve katuak identifikatzea zailagoa egiten zaigu. Topatzen ditugun katuen eguneko 80 eta 85 artean ez ditugu inoiz jabeak aurkitzen. Txakurrekin ordea 3 txakurretik biren kasuan aurkitzen ditugu jabeak. Asko galdutakoak etortzen dira ona eta oso pozik jartzen dira deitzen diegunean. Frantzian animaliak izateko gaitasun agiri berezi bat exigitzekotan izan ziren legez, gutxieneko ezagutza bat, baina azkenean ez da derrigorrezkoa, bai ordea gomendatua. Il n'est pas obligatoire, mais il est fortement conseillé. Donc peut-être que dans les années à venir, on va voir se développer des petites formations. Horregatik, legedi aldetik, urrats gehiago eskatu dituzte.
Jedualde Lapurtarrak Azparne bisitatu du uda honetan kontzertu bat eskaintzeko. 1973an lehen aldiz jendaurrean jotzen aritu den kantariaren abestiak ospetsuak bilakatu dira geroztik. Ikusentzuleok artista honen doinuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!